Espainiako Kongresuak onartu du kirolaren legea aurreko astean batzordean eztabaidatu ostean EAJak bultzatutako zuzenketa batek bide ematen die euskal surf eta pilota selekzioei nazioartean lehiatzeko, baina legeak beste hainbat gauza arautzen ditu, besteak beste zehazten du zer zigor jarriko zaien kirolariei Espainiako selekziora joatari uko egiteagatik. 98. artikuluan jasotzen da, arau hauste larritzat joko dela, besteak beste arrazoirik gabe selekzio nazionalen deialdi uko egiteari. Gainera, zabalik uzten du klubak edo taldeak zigortzeko aukera, horiek ez badituzte beren jokalariak selekzioen esanetara uzten. 1990ko kirolaren legean ez den zigorrik jasotzen klubentzat. Orduko lege hartan baziren ere zigorrak, baina ez zegoen zehaztuta zenbatekoak izango ziren. Oraingoan bai, arau hauste larrientzako 3.000 eta 30.000 euro arteko zigorrak jasotzen dira. Beste hainbat zigor jasotzen dira kirolari horientzat, gainera kirolgunetara sartzeko debekua eta federazio lizentzia kentzea lehenbizikoa, gehienez 5 urtekoa izango da eta bestea 2 eta 5 urte artekoa. Arratsaldeon guztioi, aurreko astean jada Euskal Herria Bilduk iragarri zuen ez duela gustoko legea eta atzokoan abstenitu egin zen. Mertxe Aizpurua Kongresuko bozeramaileak adierazi zuenez, ez dute babestuko zigor larri baten mehatxupean Espainiako selekzioarekin jokatzeko derrigortasuna ezartzen duen lege bat. En esta ley, que la sociedad vasca esperaba que eliminara los cerrojos para poder disfrutar del juego de las elecciones, se sigue manteniendo en esta ley, con la excepción que se abre a estas modalidades de arraigo social e histórico. Por todo esto, no podemos dar nuestro voto favorable a esta ley, que impone la obligatoriedad de jugar con la selección española, la de asistir a las convocatorias de las selecciones deportivas españolas, bajo la amenaza explícita de considerar infracción muy grave la falta de asistencia, lo que acarrea sanciones, entre ellas la pérdida de la licencia deportiva. Ordea Joseba Agirretxea EAJko bozeramaileak surf eta pilota selekzioek nazioartean lehiatzeko aukerari eman zion garrantzia entzun. Es, antes que nada, un derecho que nos correspondía, algo normal, algo que hay que aceptarlo con normalidad política, normalidad institucional, si se cree verdaderamente en la concepción política que se tiene y, sobre todo, si se es demócrata. Y a partir de ahí, pues desde una perspectiva de las reivindicaciones vascas, históricas, deportivas, sociales, es un paso más. Kirolegaren bueltakoa korrela bada besterik gaurko lerroburuetan Nafarroak aurrekontuak izango ditu berriro. Izan ere Foru Gobernuak eta Euskal Herria Bilduk aurrekontuen 4. ituna sinatu dute gaur goizan parlamentuan, Iruñan datorren urterako hainbat neurri fiskal barne. Hala gobernuak legegintzaldiaren amaiera egonkorra izango dela bermatuko du. Guztira 15 milioi euroko aurrekontuak dira, zeinetatik 5 milioi osasun zerbitzuak hobetzera bideratuta dauden, beste 3 milioi hainbat gizarte zerbitzuin hartzeko erabiliko dira eta beste 2,5 udal jabetzako ikastetxeak hobetzeko. Hitzarmena gainera zazioen da 40.000 euro bideratuko ditu euskara sustatzera. Elma Saiz ekonomia eta ogasun kontsillaria eta Unai Ugalde parlamentuko presidentea urren ez urren. Daintxe bertan hartu izan ditugu, hemen alboan dugun areto instituzional honetan, 2023 urterako Nafarroako aurrekontu orokorren foru lege proiektua, Elma Saiz kontseilariaren eskutik. Es un proyecto de cuentas generales de Navarra y para Navarra, con más de 2.700 millones de gastos dedicados a salud, a la educación, a los derechos sociales, con casi 250 millones de euros destinados a políticas financiadas con los fondos europeos Next Generation, que van a ser, y de hecho son ya, palanca que va a empujar el cambio de modelo productivo que debemos llevar a cabo. Estoy convencida de que hoy a esta Cámara hemos traído el mejor proyecto de cuentas generales posible en el contexto actual. Alare 2023 urteko Nafarroako aurrekontu orokorren negoziaketak azken ordura arte iraun dute. Gaur goizean itxi baitute akordioa gobernuak eta oposizioko alderdi nagusia den Euskal Herria Bilduk. Azken honek prentsaurreko bat deitu nahi izan du kontu orokorren proiektuaren entregaren ostean ñabardura fiskalak eta negoziazio honen irakurketa propioa ezagutzera emateko horrela mintzatu dira. Eta gaurkoan esan dezakegu akordio bat erdietsi dugula. Akordio horren bidez Euskal Herria Bilduk konpromiso hartzen du
bai aurrekontuak eta bai gobernuak aurkeztuko dituen neurri fiskalak ahalbidetzeko abstentzio baten bidez. Eskuinerekiko alternatiba aurrerakoia eta ezkertiarra eratzeko. Akordio hau norabide horretan doa, gehiengo sozialen bizi baldintzak eta zerbitzu publikoak hobetzeko. Lan gatazketara saltoelak eta labek grebara ditute Bizkaiko merkataritzako zenbait sektoretan, larru eta oinetako saltzaien eta arropa dendetako eta merkataritza orokorretako langileen hitzarmena negoziatzen ari dira orain, bada Zekobi eta Bizkai dendak patronalak negoziazioa blokeatzen ari direla salatu dute. Iratixionra labeko zerbitzu pribatuetako arduradun. Eta beste alde batetik patronalari mesua luzatu nahi diogu nahikoa dela. 2019tik gabiltza negoziatzen, proposamen pilo bat egin ditugu soldata igoeren inguruan, eta ezerk ez die balio eta jarraitzen dute lehenengo egunetik aitzakia berberarekin. Haiei denari zaiela igotzen, arazoak dituztela gastuei aurre egiteko, baina antza denez denari egin aldiote aurre soldata igoere izan ezik. Bestaldetik, Parisek Ipar Euskal Herriaren eta Hego Euskal Herriaren arteko polizia kontrolak 6 hilabetez luzatzeko hartu duen erabakiaren biharamunean immigrazioaren lege berria aurkeztu du Frantziako barne ministroak. Urtarrietik aurrera hasiko dira neurri sortaren inguruko eztabaidak eta han artean lege proiektuaren norabidea zein izango den iragarri du. Barne ministroaren hitzetan zehazki, zintzoak izango dira, gaiztuekin berriz gaiztuak. Izan ere, etorkin delitu gileak Frantziatik kanpo ezarri nahi ditu barne ministroak eta lan egitera doazenak lagundu. Horiek horrela Frantziako estatutik kanporatzeko aginduak zorrotzago betetzeko premia badela uste du eta departamenduetako prefetei eskatu die kanporatze agindua duten migratzaileen jarraipen zorrotza egiteko bizia ahal bezain beste zailtzeko. Egoera horretan daudenei laguntza sozial oro kentzeko eskatu du ere. Bide beretik Frantziako poliziak bilatzen dituen pertsonen fitxategi kanporatze agindua duten jendeak gehitzeko eskatu du. Kanporatze aginduen kontrako helegiterako bide posibleak murrizteko asmoa dute halaber. Taberbak gogorro korrela Brasila begira errepideetako protestak eteteko eskatu die Bolsonarok bere ezbalei. Igandean, Luis Ignacio da Silva Lula ezkertiarrak Brasilgo hauteskundeak irabazi zituenetik Jair Bolsonaro jarduneko presidente ultraeskuindarraren jarraitzaileek protesta ugari egin dituzte herrialdeko kaleetan, kamioilariek esaterako Brasilgo errepide nagusiak blokeatu dituzte eta hala trafikoa oztopatu. Bolsonarok bere jarraitzaileei atzo goizaldean eskatu zien errepideetako protestak eteteko, joan etorriak errespetatzeko hain zuzen. Sare sozialetan zabaldutako mezu baten bidez, errepideak askatzeko eskatu ziren zehazki ultraeskuindarrak haren aldeko mugimenduak ziegitasunak gal ez dezan eskatu eta bete Ardenson Torres Brasilgo Justizia Ministroak atzo sare sozialetan adierazi zuenez errepideetako blokeoak gutxitzen ari dira. Brasilgo errepideetako polizia federalaren arabera astearen hasieran Brasilgo 27 estatuetatik 23 errepideetan zeuden protestak eta atzo berriz 12 identifikatu zituzten. Ultraeskuindarraren aldekoak bestelako mobilizazioak ere egiten ari dira. Eren egun esaterako Brasilgo kuartel militar ugariren inguruan bildu ziren Bolsonaroren aldekoak protestan eta Lulak osatuko duen gobernuaren aurkako eskuartze militarra eskatu zuten. Lulak 2023ko urtarriaren batean egingo du presidente karguaren zina eta hori eragotzi nahi dute Bolsonaroren jarraitzaileek herrialdeko plaza askotan adierazi dutenez. Eta gurera bueltan gerra eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai duzue Santelmo Museoan urtarriaren 29 artean zabalik izango da eta bitartean hainbat jardunaldi antolatu dituzte. Horrez gain, astearte eta larun batetan doako bisita gidatuak egingo dira. Josun Uribe Santelmoko teknikariak azaldu digu zer topatu daiteken bertan. Ze ikusileik hemen ikustei lanak, batiz bada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dira planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez.
Lerroburuekin bukatzeko berriz, kiroletan Realak Europa Ligako final 8enak jokatuko ditu. Txuri urdinek galdu egin zuten atzo Manchester Uniteden aurka anoetan, baina lehen postuan amaitu dute ligaska. Zapore honeko porrota izan zen, sari handia eskuratu baitzuten. 6-5 partida irabazita ezin izan zuen ligaska biribildu, baina normala ere bada Manchester United baita beti. Europako txapelketen xarma erabatekoa izan zuen anoetako partidak estadioaren aldiriak, bi taldetako zalez bete ziren neurketa hasi baino dezentez lehenago, eta batzuen eta besteen oiloak ozen entzun ziren kanpo aldean. Agian bisitariei gehiago nabaritu zitzaien egun osoko jarduna eta nabarmenago agertu ziren. Ordea etxeko zaleena izan zen barrualdeko agintea txuri urdinen aldeko aldarriek eta untza musikataldaren abestiek auspotu zuten armaietako jendetza ikusi. Bada ostiraleko lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari esan dugu 30.000 eurorainoko zigorra ezarri ahalko dute Espainiarekin lehiatzariuko egiteagatik. Kirolaren legea onartu du Espainiako Kongresuak eta honek klubak zigortzeko aukera ere zabalik uzten du. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakiak. En esta ley, que la sociedad vasca esperaba que eliminara los cerrojos para poder disfrutar del juego de las elecciones, se sigue manteniendo en esta ley, con la excepción que se abre a estas modalidades de arraigo social e histórico. Por todo esto, no podemos dar nuestro voto favorable a esta ley que impone la obligatoriedad de jugar con la selección española, la de asistir a las convocatorias de las selecciones deportivas españolas bajo la amenaza explícita de considerar infracción muy grave la falta de asistencia, lo que acarrea sanciones, entre ellas la pérdida de la licencia deportiva. Es, antes que nada, un derecho que nos correspondía, algo normal, algo que hay que aceptarlo con normalidad política, normalidad institucional, si se cree verdaderamente en la concepción política que se tiene y, sobre todo, si se es demócrata. Y a partir de ahí, pues desde una perspectiva de las reivindicaciones vascas, históricas, deportivas, sociales, es un paso más. Bestadetik ekonomia arloko gaiei helduta aipatu dugu dagoeneko Elak eta Labek grebara deitu dituzte Bizkaiko merkataritzako zenbait sektoretako beharrinak gaur Aieradur eta Lankira izan da Bilbon egin duten protestan. Bizkaiko merkataritza sektorea grebara deitu dute Elak eta Labek. Sindikatuen arabera lanuztearen jarraipena 75 eta 80 artekoa izan da. Ez da egiten duten lehen greba 2019tik lan ituna negoziatzen baitaude. Hala langileen nekea eta haserrea nabaria dela adierazi dute sindikatuek. Sektorean nekea eta haserrea nabaritzen ari dela, oso sektore prekarizatuak eta feminizatuak dira, oso soldata basuekin, lanaldi partzialekin batez ere, eta orokorrean bizitzen ari garen bizitzaren garestitzearen igoerak bereziki kolpatzen ari diren sektoreak dira. Izan ere, Sekobi eta Bizkaidendak patronalak negoziazioa blokeatzen ari direla salatu dute. Eta jarraitzen dute lehengo egunetik aitzakia berberarekin. Haiei denari zaiela igotzen, arazoak dituztela gastuei aurre egiteko, baina antza denez denari egin aldiote aurre soldata igoere izan ezik. Patronalak kapilaren araberako soldata igoerak eskaintzeko prest daudela adierazi dute sindikatuek.
Proposamenak baina baldintzak dituela ohartarazi dute. Prest daudela KPI-aren araberako soldata igoerak emateko, baldin eta guk moldatzen badugu gaur egun kobratzen den antzinatasuna, urte batean edo bitan ez dakala eskuratzea almen galera handia, baina peluzera bai dakar. Bai dakar alde handia dagoelako 1.200 euroko 1/5 edo 1.000 euroko 1/5, oso zifra desberdinak dira. Grebak izpide ditugula bada besterik bigarren grebaldiak tentsioa igo du Bizkaiko metalgintzako gatazkan 3 lanuzteak eginda sindikatuak mobilizazioak gogortzeko prest agertu dira lan hitzarmena berritzeko akordiorik ezean asteartean dira biltzekoak patronalarekin. Horrez gain, ertzaintzak piketen aurka erabilitako indarkeria salatu dute sindikatuek. Aiara Deurreta kazetariak azalduko dizkigu jarraian Bizkaiko metalaren sektoreko azken grebaldiaren ondorenak. Tentsioa tinkotzen doa Bizkaiko metalgintzan. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen. Momentuz baina ez dute akordiorik lortu bi aldeek. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzerapausorik. Hori, momentu honetan, da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Planteatutako edukiak oso urrun geratu dira. Guk nahi dugundetik, ez? Azaroren 8an negoziazio mailaren 15. bilera izango dute FEDEN patronalak eta LAB-ELA Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021ko abenduan iraungi zen 2019ko urte bukaeran sinatutako lan ituna. Aurreko hitzarmenaren negoziazioak ere luze jo zuen eta tentsio handia egon zen gainera. Orain soka estutu ala azka dezake datorren asteko bilerak. Sindikatuek dagoeneko 6 greba egunetara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak eta iragarri dute halaber mobilizazioak gogortzeko prest daudela. FEBEMI argi eta garbi utzi borrokan jarraituko degula hitzarmen berri bat lortu arte. Baina bai izaten dut argi eta garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Udazkenean 3 greba deialdi egin dituzte sindikatuek eta 85%ko jarraipena izan du lanuzteak. Bizkaiko metaliko jendeak beste erakustaldi bat eman duela, indar erakustaldia. Jarraipen zabala izan dugu 85%ko inguruko jarraipen bat. Batzuk bai patronalak, instituzioek eta komunikabide batzuek izkutatu nahi izan dute errealitate hau. Hala ere, udaberrikoetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek batetik eta ELAK bestetik protestak egiteaz gain, plataformak eta ELAK proposamen ezberdinak ere aurkeztu dizkiete FEDEMI. Eta nahi dutena da lan baldintzak eta bizi baldintzak duinak. FEDEMek ez dituenak eman nahi sektore osoari, naiz eta beraien hitzetan ere etekinak euki enpresak. Bizkaiko metalgintzan deitutako grebak arrakasta handia izan du sindikatuen arabera, jarraipena 85%koa izan baita. Patronala eta sindikatuak negoziatzen ari diren lanitunak 52.000 langileri eragiten die gainera. Bada Hamaika Telebistako lantaldeak hainbat grebalarirekin hitz egin zuen greba honetan lan egiten duten enpresen egoera gertutik ezagutzeko ikusi. Berez ez gaude Bizkaiko metalgintzako hitzarmenaren barruan, baina bai azkenan markatzen digu honek gure gutxiengoa eta gu oraintxe bertan bai gure hitzarmenaren negoziaketan gabiz. Ez, egoera hitzarmen propia daukagu, baina ez da bakarrik hitzarmen propia ukitzea. Azkenean begitu bizu, gure basie beti izango da hitzarmen provintziala. Eta horregaitzi burruko behar dugu. Gure enpresa hil zehar dau. Eta, eurek gure produkzioa eramango da beste kontinente batera, eta izango da deslokalizazion hutsa. Eta botako gaituzte. Produkzioan egoten garen guztizak, joan gara kalera. Greban gauz, baina nagusiek ez dabe zer egin. Ez dira geugaz harrematan jarri eta ez dira mogidu. Txarraz, konbenio bat nahi dugu eta bazte gure emotea eta gabiz ateak sarratuta dauzkagu eta orduan hau aprobetsatzen dugu zer egiteko. Aber alba dugu egin da denon artean
zeu zer atadetan badugu. Gure enpresa potentie da, multinazional bat, da hitzarmena dekogu internu bai, baina gure geunke bultzatu bai, hitzarmen Bizkaikue, provintziala, danok aukin deizien, gandorazko hitzarmen bat, eta gandorazko egoeri, biharra iteko. Lan baldintzak eta ez dira, trabajadores directos ez da egoera galanta, Laureun langileko enpresa da, kaleraketa asko dago, eta ez daukagu soldata oso handiak, eta ez dago egoera, ez dago oso ondo hor, egia esan da. Ez da egon kaleraketa masiboa egun baten, baina hilabete guztietan kaleraketa despido disiplinarioak deritxote beraiek, baina denak ez daude bat ere justifikatuak. Beste gora batean gauz, baina hala ere Bizkaiko metalean gauz. Orduan gaur ere da danon borroka gurera eramaten. Hitzarmen provintzial bat, base on bat eukitzeko, da gero, jentia, dauena jente gaztia eta egoera eskazan sartzen da jentia gaitxik borrokoen behar dugula. Nobere gaitxik borrokoen behar da. Baina pizkat solidari hori elkartasune, pizkat hori mantendu badugu. Eta horrega itxeko zemen. Atzoko egunean berriz dozenak lagun bildu ziren Donostiako udaletxearen aurrean etxebizitza eskubidea dela aldarrikatzeko etxegabetzen debekuak xikitu eta alokairu eta hipoteken prezioa mugatu behar dela ohartarazi zuten, halaber desazkunde turistikoaren beharra mahai gaineratu zuten. Ekonomia arlotik gizarte arlora mugimendu feministak dituta 100 pertsona inguru kontzentratu dira ostegun honetan Gasteizko Desanparados plazan haurdunaldiaren borondatezko etenaldiak egiten dituen Askabide klinikatik gertu eta abortuaren aurkakoak elkartzen diren leku berean hain zuzen askida gure gorputza gure erabakia lelopean abortatzeko eskubidearen alde egin dute eta abortuaren kontra daudenen jazarpena salatu. 40 egun bizitzaren alde elkarte ultrakatolikoak hilabete luzez antolatu ditu hainbat elkarretaratzek Gasteizko klinika baten aurrean. Osasun zentroaren atarian biltzen ziren eta egunero arrozarioa errezatzeaz gain kartelak eramaten zituzten mezurekin. Abortuaren aurkako mezuak ziren hain zuzen ere. Gasteizko klinikak egoera ikusita salaketa jartzea erabaki zuen. Bestalde ertzaintzak erresoluzio bat egin zuen eta bertan azaltzen zen abortuaren kontrako taldeak ekintza hori eraikinetik 80 metrotara egin behar zuela. Egun batzuetan elkartea Desanparados elizan bildu zen, baina berehala bueltatu zen klinikako atarira. Azkenean Gasteizko epaitegi batek berretzi zuen klinikako atean abortuaren aurkako protestak egitea debekatuta zegoela. Gauzak horrela Gasteizko mugimendu feministak elkarretaratzeak antolatu ditu abortuaren eskubidearen alde, protesta horiek guztiek salatzeko. Badira hilabeteak, hainbat pertsona, abortatzeko kliniken aurrean kontzentratu eta emakumeak akosatzen dituztela. Akoso hau, emakume eta sexu genero disidenteon gorputzaren gaineko kontrol heteropatriarkalaren adierazle zuzena da. Orain ikusteko dago 40 egun bizitzaren alde mugimenduak protestak egiteari utziko ote dion edo Desanparados eliza bere topagune berria bihurtuko duen. Gasteizko epaile batekuko egin dio aurjaio berri bat aztia izenarekin inskribatzeari gutxiesgarria delakoan epaileak fonetikoki eta semantikoki oso antzekoa dela den parkatu beste izen bat ezarri zion, Zia.
Euskaltzaindia prest agertu da orain txosten bat idatzi eta aurra azia izenarekin erregistratzea nahi duen familiaren esku jartzeko Nerea Garziak azalduko digu. Gasteizko epaile batek uko egin dio haur bati azia izena jartzeari. Haren arrazoi nagusia da konnotazio negatiboa izan dezakeela. Esan haien artean semena dagoelako. Horrekin batera, Cristina Rodríguez epaileak gaineratu du sustantibo bat dela eta inorez dagoela erregistro zibilean izen horrekin inskribatuta. Azkenean legeak eman dion aukera baliatuta eta gurasoek beste izenik aurkeztu ez dutenez, zia izena jarri dio epaileak umeari. No entienden cómo se admiten nombres como castigo, por ejemplo, que es Zigor, y no se admite este. En latín sí y en euskera no entiendo. Hala ere hori ez da izan kasu bakarra. Gasteizko epaile berdinak galarazi egin zien guraso batzuei bere seme jaio berriari ilargi izena jartzea, neska izena zela argudiatuta. Zidaten erregistro zibiletik esanez, ezin zela ilargi jarri emakumezko izena delako. Etxo bat bila genuen Madrilera, esanez ilargi gehiago badirela gizonezkoak, eta oraindik itxaroten gaude. Aziaren familiak ere segurtasun juridiko eta fede publikoaren zuzendaritza nagusira joko duela iragarri du. Gainera gurasoek Euskaltzaindiari galdera egin diote eta ez diote arazorik jarri azia izenari. Txosten bat, are osatuago egin behar baldin bada, sakonago egin behar baldin bada, esateko euskararen ikuspegitik, ez itzulpenaren ikuspegitik, ego gaztelaniaren ikuspegitik. Gauzak horrela azia eta ilargiren gurasoak justiziaren zain egon beharko dira. Hala ere biek iragarri dutenez euren seme alaben izenak borrokatuko dituzte. Aske utzi dute Jon Gurutz Maiza gaur goizean betetzen ari zen zigorra amaitzen Etxarri Aranatzen jaio zen eta kondena Frantzian ezarri zioten arren martutenen egonda azken 7 hilabeteetan. Berak propio eskatu zuen aldaketa etxetik hurbilago egon nahi baitzuen. 72 urte ditu eta gaixori dago hipertentsioa, diabetesa, ikusmen arazoak eta bihotzekoak ditu. Hala ere 15 urtez eramatzan atxilotuta eta espetxeratuta eta 1978 urtetik etxetik urrun egonda. Egoera ikusita Jon Gurutz izeneko plataforma sortu zutenaren hurbilegoek presoaren askatasuna aldarrikatzeko. 2019 urtean larri zegoela adierazi zuen iluntasunetik etxera dokumentalak. Bertan azaltzen da 2007an atxilotu zutenean baldintza kaskarrean izan zutela gatibu. Erietxera eramaten zutenean adibidez eskuak eta hankak kateekin lotzen zizkioten dokumentalean ageri denez. Eta gai salatuta 10 urte beteko ditu Ernai Gazte Antolakundeak ikasturte honetan urte hurrena ospatzeko orain dugu aukera dinamika abiatu du eta hor gazten bizitzen berehalako duintzeak exikitu dute besteak beste. Agerraldia egin zuten atzo Ernaiko kideek Gasteizen dinamikaren berri emateko eta ez hori bakarrik udaberriko ekimena iragarri dute ere Gazte topagunean Elorrion egingo du Ernaik apirilaren 6tik 9. Urrengo hilabetetan, kaleak hartzera, borrokatzera eta bestelako mundu bat posible delaren alde antolatzera dei egiten diogu Euskal Gazteriari. Mundu honetan bizi gaitezkelako, baina ez orain arte bizi izan dugun bezala. Bizitza duinen alde, borrokatzea eta bizi eredu askatzaileak lortu behar ditugu. Ez dugu biharko utziko, orain dugu aukera dena aldatzeko. Ordea Gazte Euskaltzaleen sareak buelta eman dio aurtengo euskaraldiaren leloari hitzez ekiteko garaia izenpean egingo dute ariketa kolektiboa azaroaren 18tik abenduaren 2 eta haren atarian gaztaldia egingo du sareak ekintzez hitz egiteko garaia da lelopean. Izan ere euskararen aldeko autua egitea oztopatzen duten faktoreak egiturazkoak direla nabarmendu du sareak. Azaldu dutenez 11 oztopo bizi dituzte euskaraz bizitzeko autua egiten duten gazteek eta
kultura dena ezin da norbanakoaren motxilaren gain utzi euren arabera. Horregaitik diote Euskaraldiak proposatzen duen ariketa babestu eta parte hartzeko deia egiteaz gain ekintzez hitz egiteko garaia ere badela. Ekintzez ari direnean egiturazko baldintza egokiak sortzeaz ari dira, gazteak etengabeko estres linguistikoan bizi behar ez daitezen, hau da, gaurkoz horrela bada ere etorkizunean egunerokoan euskaraz bizitza ahalegin bat suposatuko ez duen autu politiko kontziente bat izan behar ez dadin. Eta topaketa zein hausnarketa eguna izango da bihar Azkoinen Nafarroako herriberan egun osoko jai egitaraua antolatu dute agertopaketetan. Inguruko herrietako euskaltzaleek euskararen aldeko ekimenen ideiak ezagutu eta partekatu ahal izango dituzte goizeko tailerretan. Jarraian bazkaria, pirritx eta porrotx, kontzertuak edota pilota partidaz gozatu ahalko dute. Ospakizunaren helburua bada ager eremuko euskaltzale eta euskaren presentzia indartzea. Agerkera, agertzeko momentua, euskara plazetara eramateko momentua. Eta kulturarlora salto iritsi da ariak Resistentzia istorioen zinemaldiaren lehen edizioa. Azaroaren 5 honetan saio bikoitza izango dute adi. Iritsi da ariak Resistentzia istorioen zinemaldiaren lehen edizioa. Azaroaren 3-tik 13 bitartean 13 film eta dokumental proiektatuko dira Hernanin kulturarteko plaza feministan. Herritarron begira zabaltzeko eta munduan gertatzen diren eskubideen urraketak ikustarazteko xedearekin jatorri eta gai desberdineko lanak egongo dira ikusgai. Azaroaren 5 honetan saio bikoitza izango dute, goizean La vida después de Lisis Alba Sotorraren dokumentala. Oso saritua izan da eta Emmy sarietarako nominazio jaso du. Arratsaldean Como yo quiera filma ikusiko dute. Egipton pasaden hamarkadan izandako iraultzaren manifestaldietan bortxaketa masiboak izan ziren, eta horren aurrean emakumeek erresistentzia antolatu zuten. Proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldi eta mahai inguruak izango dira gaia sakontzeko, eta larunbat honetan 2 pelikula horien inguruan hitz egiteko Olga Rodríguez kazetaria izango da Hernanin. Zinemaldirako sarrera doakoa izango da, beraz animatu eta bertaratu. Eta horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua izan genuen atzo gurean, eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusi gisa, gradu progresioak eta hauen ezeztatzak izpide bada hizketaldia berreskuratu eta alaxa gurtuko zaituztegu. Gaur besterik ez, beraz gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran gaur utzituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 atarian asteburu ona izan.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean dugu Josu Erkoreka, lehendakari orde, eta segurtasun sailburua, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, eguneko albiste ere bada, eren egun gertatu bezala, Eusko Jaurlaritzaren Justizia Sailak preso bati emandako 3. gradua bertan beran, baliogabetu egin duela Espainiako Auzitegi Nazionalak. Zen balorazio egiten duzue? Bueno, hori joko arauen aplikazioa besterik ez da. Zan nahi dut, horrela jasota dago. Azken erabakia beti epaileak dauka. Eta, bueno, administrazio penitentziarioak bere erabakiak hartzen ditu, bere valorazioen arabera, eta hor kartzela guztietan, presontegi guztietan dago batzorde bat baloratu egiten duena, presoaren norabidea, evoluzioa, nola aldatzen doan, bergizarteratzeko zenolako baldintzak betetzen dituen ala ez, baina azken erabakia gero epailea berak hartzen du, ezta? Beraz, bueno, hor polemika sortu da, batzuk eta besteak iritsi kontrajarriak dauzkatelako horren inguruan, baina kasu honetan horrela dira arauak eta horrela aplikatu da, eta, bueno, ez dago besterik, baina, en fin, administrazio penitentziarioak bere lan egiten du, hori argi dago, eta ganoraz, zentsuz, eta ez nola nahi beti ondo oinarrituta hartzen dituen erabakiak. Oinarri juridikoak aintzat hartuta, ez? Eman duelako 3. gradua preso hauei Eusko Jaurlaritzak, baina esan bezala Auzitegi Nagusiak nazionalak baliogabetu ditu. Ez da lehen aldia ez da ere, ez dakit gaiak zenbateraino kezkatzen zaituzten, ere kolokan daudelako ere kudeak eta ez? Bueno, bereziki ez gaitu kezkatzen, esan nahi dut, joko arauen aplikazioa dalako, eta beste alde batetik, fokoak hain zuzen ere kasu konkretu eta jakin batzuetan jartzen direlako. Norbaitek horretan fokoa jartzeko interesa daukalako, ezta? Baina horrako erabakiak maiz hartzen dira, egunero eundak hartzen dira, edo hamarkadak hartzen dira asko, eta, bueno, fokoak kasu jakin eta konkretu horietan jartzen dira, interesa dagoelako hori nabarmen arazteko, baina horrek ez du balditzen zen sistema, ez da hemen justizia sailak erabiltzen dituen irizpideak eta planteatzen dituen jokamoldeak, urrundik ere ez da. Datorren urterako aurrekontu proiektua ere izpide, egunotan, atzokoan aurkeztu zenuten, esaterako segurtasunerako inbertzia, honeko 3 handituko da, datorren urterako, zertara bideratuko da, batez ere? Bueno, labur esatearren. Karo, gurea bezalako sail batean ez dira aurrekontuak barritzen goitik eta bera urte batetik bestera. Hemen besteak beste soldatak irunsten dituzte 4 eurotik 3, eta hori urte guztietan berdina da, ezta? Baina berrikuntzak egin beharra badago, batez ere baliabide teknologikoetan, baliabide telematikoetan, eta gero jasangarritasunaren ikuspuntutik baita ere lanak obrak egin behar dira ertzainetxe batzuetan, eta flota baita ere, ibilgailuen flota berritu beharra dago, kotxe hibridoekin eta entxufagarriak diren ibilgailuekin, hor erronka garrantzitsuak ditugu, ezta? Eta gero, bueno, aurtengo nobedadea izan da lehenengo aldiz, ikusita batez ere baso zuten esperientzia zenolako izan den udan zehar eta uda ostean zehar, helikoptero bat alokatzeko lehenengo aldiz, diru kopuru bat jartzen dugula aurrekontuetan, datorren urtean, aurtengoa izango balitz, baliabide propioak izan ditzagun, sozutei garrantzi gehiagorekin edo indar gehiagorekin erantzun alizateko, hau logikoa denez Jaurlaritzak ez du bakarrik egiten, foru aldundekin batera baino, foru aldundien eskumenekoa baita, bai basoen kudeaketari buruzko eskumena, eta baita ere zuhiltzaileen inguruko eskumena, ez da. Zeren arabera hartu da erabaki hori, izan ere ikusi ditugu ere zelako suteak izan diren azken asteotan, geroz eta ohikoagoak izango dira horiek gurean? Bueno, argi dago, aldaketa klimatikoak bere ondorioak dituela, eta ondorio horien artetik nabarmenena gure artean da muturreko fenomeno meteorologikoak ugaritu egiten direla, ezta? Eta muturreko fenomeno meteorologiko horien artean uholdeak daude alde batetik gurean aspaldidanik ezagunak direnak, baina baita ere beste alde batetik baso zuteak eta baso zuteak bereziki, ezta?
Hauek guk ezagutu izan ditugu, baina ez dirudinez orain edo hemendik aurrera ezagutuko ditugun indarrarekin, ezta? Eta aurten, ikusi dugu benetan kezkagarria izan daitekela, eta ezinbestean pentsatu dugu gerora begira hor neurriak hartu beharra dagoela, eta baliabide propioez hornitu beharra daukagula guk ere, arrisku horrekin urrengo urteetan ere benetan jarraitzen baldin badugu, geure indarrekin erantzuna izateko ganoraz eta indarrez, eraginkortasunez. Aurrekontuetan barne biltzen den beste berritasunetako bat da, ertzaintzako agentek kamerak eramango dituztela soinean, datorren urtetik aurrera, zein helburu du honek? Honen helburu argia da gardentasuna. Ertzaintza kalean ibili behar duenean, eta batez ere indarra erabili beharra daukanean edozein momentutan, manifestazio bat hauelako edo hainbat baldintzetan, sarri gertatzen dira eztabaidak, batek salaketa bat jartzen duelako esanez ertzain konkretu edo besteak desproporzioz jokatu izan zuela. Eta hor iritzi kontrajarriak daude, ikuspuntu ezberdinak daude, batzek gauza bat esaten du bestea kontrakoa, gero auziperatu egiten da hori eta auzitegiaren aurrean ere bakotsak bere tesia mantentzen du, gero irudiak ere izatekotan daudenean irudi partzialak izaten dira, batzutan manipulatua baita ere, orduan modurik argiena horretan zalantzarek ez izateko eta modurik gaina gardenena, informazio zehatza, fidagarria eta epailearentzat baliagarri izan daitekena eukiteko da, ertzainak berak, itzan bakotsak, horrelako egoeren aurrean indarra erabili beharra daukanean kamera piztu eta zer egiten duen eta zer egiten ez duen argi eta garbi geldituko da horre islatuta eta danon onerako ertzainaren beraren bermerako eta batez ere, epaileak horren inguruan prozesuren bat edo ezagutu beharra badauka, datuk eta frogoak eta hor mai gainean izango dituelako, gardentasun osoz eta argitasun guztiz lortutakoak, ezta? Nolakoa izango da orduan funtzionamendua? Une oro egongo dira grabatzen, ala agenteak piztu eta itzaliko ditu? Ez, horretarako protokolo bat egongo da. Ez gara lehenengo polizia hori martxan jartzen dugunak, badira hemen ez asko oraindik ere horrelako tresnak eta dauzkatenak, ezta? Orduan horren inguruan badaude protokolo landuak. Une oro ez luke zentzurik izango, eztabaidagarriak ez diren egoera askoren aurrean grabatzen egoteak zentzurik ez daukalako, ezta? Baina momentu delikatuak sortzen direnean, protokoloak berak zehaztuko luke, indarra erabili behar duzunean, ala norbaitekin enfrentamentu bat daukasunean, ala norbait zure kontra datorrenean, edo horrelako baldintzak suposamenduak jarriko lirateke, eta horrelako kasuetan aktibatu, beti ere abizatuz, hori ere protokoloak izango du, zurekin dagoenari aldez aurretik abizatu zu, martxan jarriko dut kamera hemen daukadana, eta hortik aurrera mundu guztiataki han zer gertatzen ari den, eta gertatzen ari den guztia grabatzen ari dela ertzainak daukan soinean daraman kamera horrekin, ezta? Horrekin denok irabazten dute, gardentasunak, argitasunak irabazten du, ertzainak bermea irabazten du, eta justiziak ere nik uste dut aurrera pausoan nabarmena ematen du, frogen ikuspuntutik, ez da. Datorren urtetik aurrera izango dira erabilgarri, hori egin aurretik frogarik egingo duzue? Froga bat egin izan zen, piloto bat, Irunen, Bilbon eta Gasteizen. Eta, froga horrek erakusten eman zuen, baliagarria, tresna baliagarria dela, baina, martxan jarri genituen aparatuak eta bere arazoak zeuzkaten, eta ajuste batzuk egin beharra zegoen, horren ebaluaketa bat egin zen, eta, hori egin eta gero, orain kontratua martxan daukagu, froga piloto horretaz haratago, erosi behar diren 397 kamera guztiak erosi alizateko. Horretarako espediente bat martxan jarrita dago. Gure kalkulua da, datorren urtean, 2023 urtearen amaieran, kamera horiek egongo direla, eta horiek banatuko dira ertzainetxe diferenteen artean, eskura izan ditzaten, erabili behar dituztenak, logiko denez. Uniformean joango dira txertatuta. Bai, hemen aurrean, bai. Bularrean. Zer izango nuen,
Orduan, aipatu dugu ez, praktika txarrak egotekotan ere, ateak irekitzen direla, ez, ikerketak abiatzeko esaterako. Bueno, hori beti dago zabalik. Zer edo salaketa bat dagoenean, salaketa horiek ikertu egiten dira, aztertu egiten dira, eta asko gainera auziperatu egiten dira. Eta auziperatze bat dagoenean argita garbi gainera, horretan ikerketa, epaileak berak bultzatutako ikerketa bat dago, eta epaileak esaten du zer dagoen, zer ez dagoen. Baina kasu honetan, esan edot, artzain bakotzak bere kamara badarama, horrelako gertakizunetarako oso tresna baliagarria da, zer gertatzen den eta zer gertatzen ez den argi eta garbi geldituko delako horretan, ezta? Eta gero erantzukizun guztiak eskatu alizateko, ala zer gertatu zen zehazteko, ala horren ondorio juridikoak zehaztu alizateko, zer gertatu den horri buruz informazio zehatza argia eta gardena eukitea oso baliagarria da. Gaiz aldatuta, Irunetan arteko muga horretan protestak egon dira azken egunotan, ehundaka lagunek migratzaileen eskubideak aldarrikatu dituzten, zuzen ere azken urteotan 9 pertsona hil direlako Bidasoa ibaian, 2 urte honetan norek ikusten duzu egoera? Bueno, kezkagarria da, baina, guk ezin dezakegu horrez ere egin, besteak beste hori gertatzen delako mugan Frantziako estatuak oztopoa jarri dituelako, batez ere etorkinek euren lurralde esparrura pasatu ez daitezen, ezta. Eta orduan, oztopo horiek gainditzeko pilatu egiten dira mugaren inguruan Afrikatik datozen epaileak batik bat, eta pilaketaren ondorio izaten da, gero saiatzen direla han ala hemen, egun baten ala bestean, baldintza batzuetan, ala baldintza diferenteetan muga zeharkatzen, eta normalean izaten da bide arriskutsuak eta aukeratuz besterik ez daukatelako, ezta. Orduan, zer gutxi egin dezakegu guk, Frantziak berak hartzen duen erabaki bat delako, eta Frantziak hartzen duen erabaki horren kontra, nekez egin dezakegulako zerbait, ezta. Eraginkorra esan daiteken zerbait esan nahi dut, ezta. Garaiotan segurtasuna hitz egiten denean ezin dugu ahaztu internet edo mundu digitala, ez? Zibersegurtasunaz ere hitz egin behar da. Euskadin esaterako, Euskal Autonomia Erkidegoan delitu informatikoek 80% egin dute gora azken 4 urtean, zeintzuk dira ohikoenak? Bai, egia da, izugarrizko gorakada egin dute. Ohikoena fraudea da. 80% gutxi asko. Iruzur ekonomikoa. Baina kontuz, sarri uste izaten dugu hori, salerosketan dabilenak bakarrik sufritu dezakela olako delitu bat, gehienak izaera horretakoak direlako. Baina kontuz, mehatxuak ere gora egiten dute, nortasunaren lapurketa ere gora egin du, sekretuak zabaltzearen delitua ere gora doa, badira, volumenaren ikuspuntutik, maiztasun gutxiago ematen diren delituak, baina gutxika gora doazenak eta euren eite kualitatiboa daukatena baita ere. Eraso sexualak ere, edo askatasun sexualaren kontrako delituak ere ematen dira internet bidez, gero eta gehiago. Beraz, arretaz begiratu behar zaio mundu horri, gure bizitza digitalizatzen den heinean, delitua ere digitalizatu egiten delako. Zer izan behar da kontuan orduan horiek ekiditeko? Bueno, hor prebentzio neurriak hartu behar dira, eta arriskua sektore diferenteetan diferentea da, baina, ertzaintza horretan asko dabil inguruetatik eta prebentzio neurriak nola har daitezken eta erakusten. Eskoletatik esate baterako, gaztei, adinez gazteak direnei, hainbat mintegi eta ikastaro ematen zaizkie, ikusi dezaten zeintzuk diren bizitza digitalizatu baten arriskuak eta arrisku horien artean neurriak hartu ditzaten. Internet bidez, bestalde ere ireki duzue atea salaketak jartzeko, online egiteko salaketa horiek, behintzate delitu ez oso larriak direnean, ez da zen motatakoak salatu daitezke online? Delitu tipuko horretarako da, hurtua, hau da, indarkeri gabe egiten den lapurketa. Zergatik, sarri askotan, personak ez dakilako benetan galdu egin duen mobila, kartera, ala kendu egin dioten, ala ostu egin dioten, ez du jakiten, ez da.
indarkeri gabe egiten delako. Eta horrako kasuetan, seguruaren aurrean gero salaketa egiteko, ezinbesteko izaten da lez aurretik ertzaintzaren aurrean ere salaketa formalizatzea. Eta horrako kasuak ugaritu egiten dira zehar askotan, eta ertzainetxeak behar izanik gabe, kolapsatu egiten dira horrako kasuekin zehar askotan. Eta horren ondorioz, benetan salaketa formalizatu bat behar duten delituak, igual ez dira behar haina ondo atendiduak izaten, jentea korapilatu egiten delako ertzainetxeetan. Orduan, horre guztiak, internet bidez egin daitezkeen guztiak, herritarren erraztasunerako, herritarren onerako, eta baita ere, ertzainak liberatu alizateko eginkizun horietatik beste garrantzitsuago batzuetan zentratu daitezen, nik uste dut aurrera pausu nabarmena da. Atara kontu esate baterako, testiguak dituen delitu batean, hor salaketa ertzainetxean egin behar da ezinbestean. Ala eraso sexual bat, horrelako kasuetan ere, ertzainetxean egon beharra ezinbestekoa da, eta zu protokolo estu eta zorrotz bat zarraitu beharra dago, hori ezin daiteke internet bidez egin, ezta? Baina hoiek ertzainetxean egin behar direnak ondo egin alizateko, ona da, gainontzeko guztiak, edo internet bidez batera arazorik gabe egin daitezkenak egin alizateaz. Horregatik gabiltza hoiek bultzatzen orain, ezta? Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu ez aritu gara, baina Madrilen ere ari dira horiek negoziatzen. Testu inguru honetan, Gernikako estatutua edo transferentzien auzia, zein giro nabarmentzen duzu? Bueno, betiko moduan dago. Zan edot, Madrilen atxakia jartzen gauzak atzeratzeko eta oztopoa jartzeko transferentziak egin ez daitezen, eta hemendik bultzaka Eusko Jaurlaritzak bereziki, baina Legebiltzarraren babesarekin ezarri askotan bultzaka egiten horrek prozesu horiek arindu daitezen. Ezarri askotan esaten da arazoa juridikoa dela, zailtasun juridikoak dituela transferentzia prozesu horrek. Ez dut esango nik zailtasun juridikorik ez daukatenik, horrelako kasu batzuk eta transferentzia guztiak ez dira horretan berdinak, batzuk beste atzu baino zailagoak dira, baina hemen oztopo nagusia ez da izaten juridikoa, oztopo nagusia izaten da borondate politikoa, eta hori dagoenean oztopo juridikoak, ala zailtasun juridikoak gainditu egiten dira bateria arazoreik gabe, eta hori behar da, borondate politikoa eta bultzada politikoa ematea benetan transferentzia prozesuari, eta borondate hori badago eta bultzada ematen baldin bazaio, argi dago arazo juridikoak gainditu daitezkela batera arazorik gabe, orain arte egin izan diren moduan. Baina legealdi honetan horiek gauzatzeko moduan ikusten duzu? Bueno, zu bidean gaude, azken hitza gobernu zentralak dauka, azken batean eskumenak bere esku daudelako eta berari dagokiolako benetan eskua zabaltzea transferentzia gauzatu alizateko, baina egin kizun horretan gaude, guk ez dugu amorerik emango, orain arte bezala jarrituko dugu ekinean exigituz eta demanda planteatuz, eta, noiz bukatuko dan prozesua eta zenolako abiadurarekin aurrera egingo dugu, ez naiz ni ausartzen, urte askotan ibilia naizelako eginkizun honetan bai hemen eta bai Madrilen ere, eta, ez delako gauza erreza. Bultzada hor dago, kompromisua, Madrileko gobernuak hartutako kompromisua hortze dago, ze egutegia ere, beraiek sinatuta mai gainean dago, ez da betetzen ari, argi dago, baina hor dago, eta beraz, batzuk eta besteak erabiliz, jarraituko dugu bultzada horretan. Bide horretan Iñigo Urkullu lehendakariak proposatu dio Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuari eskualdatzeko falta diren horiek aztertzeko batzorde iraunkor bat sortzea, baina dagoeneko oraindik hilabete bate igaro da proposamen hori egin zuenetik eta ez du erantzunik jaso, zeren isla da hori? Bueno, ez da sintoma ona, eta Madridetik ez dute erantzun eman, baina hemen norbaitek, Alderdi Sozialistako norbaitek, esan omen du ez dela beharrezkoa horrelako foro bat, ezta? Nik uste dut lagungarria izan daitekela horrelako foro bat. Besteak beste, lehen aipatu dudan bultzada hori nunbaiten landu egin behar delako. Eta bultzada hori horrelako foro batean, horrelako batzorde iraunkor batean landu daiteke, eta ikuspuntu horretatik, egoeraren jarraipena eginez, kasuan kasurako bultzadarako laguntza bat izan daiteke. Jarraipen eginez kasu guztiak aztertuz. Bitarika batzordea eta bere organoak, bere menpeko organoak, negoziatu egiten dituzte transferentzia egitea erabakia hartuta dagoenean. Baina, hori gertatu arte, erabakia hartu arte,
jarraipen egin behar da eta bultzada egin behar da. Egutegi bat badaukagu egia da, uste genuen egutegi hori nahikoa izango zela, baina ikusten dugu ez dela nahikoa, egutegi egin zuenak berak, bere betetze prozesua bazter batean uzten duelako. Beraz, holako bitariko batzordea lagungarria izan daitekela uste dut. Ikusiko dugu, ia, azken erantzuna zein den, orain arte ez da erantzunik egon. Hemengoa ez dut nik erantzuntzat ematen, Madrilek berak, ala Sánchezek berak erantzuna ematen ez badu. Ikusten duzue transferentziaren bat egon daitekela agertu momentuz? Bueno, badira batzuk bueltan daudenak eta asko atzeratuko ez direnak. Hurbileko trenbideen ingurukoa esate baterako, oraindik badira hor arlo horretan transferentzia batzuk egiteke, eta hori nahiko aurreratuta daude, eta transferentzia bat egin dezakegu, eduki dezakegu hemendik ez luzera. Baina gauzak oraindik lotu gabe daude osoan, eta ez naz ni ausartzen data konkretuak ematen. Gaiz aldatuta eta indarkeria matxistarekin lotuta ere, udan zehar ikusi dugu zenbat eta zenbat baziztada izan diren emakumeen aurka, jaien epe hori amaituta, ez dakit zenolako ondorioak ikusten dituzun? Jaien prozesua edo garaia amaituta egia da, desagertu egin direla ziztadak, eta ez da erreza gainera fenomenoaren interpretazio bat ematea. Zergatik gertatu izan da hori, eta zergatik gainera gero ez da zertan gauzatu ikuspuntu judizial batetik, salaketa gutxi egon direlako, baina egon diren salaketetan ere frogarik ez dagoelako, inor salatu ez duelako konkretuki, ziztadak salatu bai, baina inor konkretuki ziztaden autore gisa ez da ezer lortu, kamarak ere ez dute ezer harrapatu, eta inor ez da testigurik izan ere, emakume batek ziztada sentitu duenean, norbait ziztada hori ematen ikusi duenik. Orduan, fenomen honen jatorria zergatia eta ez da erreza interpretatzea. Baina kontua da, errealitatea da, gaur-gaurkoz, udan izan genuen pilaketa hori, erabat ezagertu dela, eta, orain ziztadarik ez dela nabarmentzen han ala hemen kasu bakarren batean baino, ez da arazoa ikuspuntu polizial batetik momentu honetan behintzat, ikusiko dugu etorkizunean zenolako bilakarea duen horrek, ez da? Azken galdera bat ere, apustu etxeekin lotuta, legedia aldatu zenutelako, ez? Batez ere adingabeen sarrera hori ekiditeko, ez dakit bermatzen ari den? Ointxu jarri ditugu multa bi, garrantzitsuak, Bilboko jokoetxe batzuei jarritako isunak dira, sartun eta adinez gazteak bertan inspekzioak aurkitu dituelako, jokatzen, jokoan parte hartzen, eta beste batzuk ikusten, eta ezin daitezke gauza bat egiten, ez bestea egiten egon. Beraz, hori aplikatzen dago, aplikazio bidean